Naiz irratian, bigarren kafea. Bizitzan justu iristea aukera bat da, bizitzan sobratuta ibiltzea beste aukera bat da, eta bizitzan derrapatzen eta arnasestuka, esaten dute bizitzaren amaierara amildegira iritsi behar dela hola iak astoratuta, eta energia guztiak bidean ahituta, ez dakit, gaur gure bizitzaren amaiera eta amildegiaren ertzean ote garen, baina horrelaxe iritsi gara gu, bigarren kafearen 119. Hontara. Utsen zerrendarekin hasi behar dugu gaur, atzoko saioa akatsez josita egon zen. Entzuleak informazioa gaizki eman genizuen zen nahi duzu esatea. Bueno, a ver, alarmista, ez zara inbestako izan. Bueno. Gauza bakarra esan genuen gaizki. Mikel Repara zorion du genuen, uste genuen atzozerako bere urte betetze eguna, eta irrati uinez zorientzeaz gain, WhatsAppez ere zorion du genuen, eta gaixuak etzun ezer ulertzen. Datorren astan omen dira bere urte betetze eguna. Mikel, alare zorionak. Baina, ez digute sinistuko gaur zen duguna. Egia esan, gaur dauzkaun albistek nahiko sinesgaitzak dira, bai. Iraken 14 zibil hiltzagatik zigortutako Blackwater enpresako mertzenarioi indultoa eman die Trumpek. Ondo ari da aprobetxatzen bere legealdiko azken egunak, Iruñan urriaren 12 testu inguruan izandako ekimenengatik audientzia nazionalera deklaratzera deitu dituzte 12 lagun, koroaren aurkako delitua egotzi diete. Las damas, hay que incendiar el castillo y las llamas que traigan mañanas, que traigan mañanas y nuevas proclamas. Hay que romper de una vez su ajedrez. Yo daría mi vida por retar al rey, cuerpo a cuerpo en la tierra batida. Cada pieza que me coma será un pasito menos. Quiero ver esa corona rodando por el tablero y a la vida, relamiendo sus heridas. Cada pieza que me coma será un pasito menos. Quiero ver esa corona rodando por el tablero y a la vida, relamiendo sus heridas. Eta sinesgaitza badirudi ere, albiste on bat daukagu. Iepe! Espainiako gobernuak debekatu egin ditu etxegabetzeak eta beharrezko horniduren mozketak. Alarma egoera amaitu arte. Hau da, maiatzaren 9 arte. Kaleratzeak Stop Donostia elkarteak esan duen bezala, dekretua aurrera pausoa da, baina borrokan jarraitu behar da etxe bizitza eskubide bermatua izan arte, eta ez, hau, negozio bat izateko. Aizu, nik albisten badaukat. Baina hau musikaren mundukoa. Txarango taldeak 2019an etenaldi mugagabea iragarri zuen eta aurten egin behar bentzuten azkeneko bira. Baina nola ezin dian kontzertuak egin, agur bira bertan bera utzi dute, erabaki dute beste disko bat argitaratzea. Azkenean COVID gauza honak ikutu. De rius i de muntanyes ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes ho tindrem tot i es parlarà. Beste albiste hon bat, musika girotik, Willis Drummond taldeak gaur orkestuko du bideoklip berria nahi eta nahi ez abestiaren Ane filmerako egin zuten eta Goya sarietarako abesti ofizial honenaren sari irabazteko hautagaietako bat da. Kalakan taldeak Xoriñoa, Kaiolan abesti berria eta bideoklip berria ere aurkeztu berri du. Askatasunaren aldarrikapen bat egin nahi da abesti.
zaizue, eta gaurko efemeride musikalak ez ditugu aipatuko? Hori esango zenuenaren beldur nintzen. Zerratik. Iaia atzoko hankasartzea egin dudalako. Eta oraindik zalantza gauzkat. Bida, erderazko Wikipediak dio Josu Exposito, Eskorbuto taldeko gitarra jotzaile eta abeslaria, gaurko egunez jaio zela. Baina euskerazko Wikipediak dio abenduaren 24an jaio zela. Bakit erdaldunen eta euskaldunen artean desberdintasunak daudela, baina ez nekin gure gutegiak ere desberdina zirela. Garai batean akaso orain baino gehiago, baina badakiguna da Chet Baker gaurko egunez jaio zela. Estatu Batu jazz musikagilea 50ko West Coast jazz estiloan landu zen edo giro hortana ibilitzen batez ere 1988an zendu zen, baina bere musikak flipanti izaten jarraitzen du. Eta Eddie Vedder ere gaur jaio zen, Estatu Batuar musikari, abeslari eta kantautorea, Pearl Jam taldeko abeslaria gaurko egunez jaio zen, esan debezala, 1964an. Eta gaurko egunez jaio zen Carla Bruni, italiar jatorriko abeslari modelo eta Frantziako lehen dam izan zena. On dit que le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous prête tout. Paraît que le bonheur est à portée de main, alors on tend la main et on se retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. Eta ez dugu aipatu, gaur da aste hontako azkeneko saioa. Eta ez gara ikusiko astelehenera arte. Beraz, gaur saioa goxo-goxo. Gaur kanpotiarrakekin hasiko dugu saioa. Ez dute saioa edo ez? Uste dut baietz, ez da? Iratiri etzaien zuten. Bueno, ondasun komunaren ekonomia izango dugu izpide beraiekin. Eta tungo ditugu laizter. Eta doinuetatik aratago podcastean, Gari Garaian argazkilaria ekartzatu dugu. Bere bizitzako 4 abesti kutxun aukeratu ditu, eta Goiuri, bat gustatuko zaizu, baina spoilerrik ez oraindik. Barra Farruedaren entzungo dugu, gaur elkarrizketa akustiko izango dugu arekin, duela guri disko berri bat orkestu du, Rueda deiturikoa, eta kontatu eta kantatu egingo digu, gainera formatu elektroniko akustikoan, edo, bueno, badatoz biki traste pila hartuta. Eta tortxurrakeko zozketa, 5 sarrera zozkatzen genituen naiz irratian, eta, bueno, irabazleak aipatu beharko ditugu. Baina guztia dira baten egin beharko dugu, gauzak ilegi ditugulako kontatzeko, eta askotan gertatzen den bezala, denbora gutxiegi. Abenduak 23 ditu gaur, eta aste azkena da. Zuekin Iñaki Lasa etura. Gaixo. A ber, Iñaki, hobetu agur hori, venga. Zeizan da hoi? Zuekin Jaun Andreok Iñaki Lasa etura. Gaixo. Pixkatu beto. Goiuri ez eiza, Arandia. Arrastion. Izketan ari zaizuen hau. Inigo Asensio da, eta gaur egun da 19 ditu. Bigarren kafeak abenduak 23 eta guk urte pila kontatzeko bat egite asko zartzen ari gara.
Ba, ongitorri guztioi, bigarren kafera, esan da bezala, arratsaleko 4 eta 10 minutu ditugu, zuzenean gara, 19 bigarren kafean eta gauzak bizi egin behar ditugunez, maite dute ere bizi helduko dugu. Zuen baimenarekin behintzat, Iñaki lasaitura, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da oso proposa bihar gaurako. Ara? Da, gelak ateratzen duen zalik bat botatu duzun. Esan eskuak desinfekterakoan, gelak, ez hori, gel, Izotza. Izotzaren... Zaratatxori hautsi bezala iten danean, likido bat botatu duzunean. Gelako zaraitik. Bueno, oi, izotzak. Oi, izotzkoteak dauzkazo. Nengo izotzak. Zein da zure maite duta, Goiuri? Ba, kaletik lagunekin topatzea. Zen, hola guain, ba, etxetik lanea eta lanetik etxea juten naizen, ba, naiz ezagunekin topatzen. Maskarilla jantzita ezautzi dituzu? Bai, hombre, haizu. Bala, laguna. Eta gaur lagun batekin topatu nahi hemen justo estudian paren, eta ilusio indit. Paldi ikusi gabeta. Ze gauzak, Ikustezu. Ba, nik maite dut gauzak estu xamar doazenean, saioak aurrera ateratzea. Buah, tiki. Tikitun. Eta maite dut, ba, Chet Bakerren kantu hau. Kanpotiarrak ere agurtu beharko ditugu, zozketaren garaiak zein diren esan aurretik, badakizue atortxurrokerako 5 zozketa ditugula, 5 sarrera zozketatzeko ditugula, virtualak noski, aurtengo egoera honi egokituta, orain irati trantxetzen dugun, irati, arratsaldeon? Arratsaldeon. Ui, aber, pixkate hor volumen gehiago beharko dugu, irati orain, arratsaldeon? Kaixo. Asko zubeto. Eta, Aneliz egin entzuten dugu? Kaixo. Primeran, hirugarren gonbidatu bat ere bat dugu, oraindik ez dugu aurkeztuko, gerora esango dizugu, nor dugun gurekin, gure kanpotiarrekin estudioan. Eta aipatu dugu azken bi egunetan, 5 sarrera genituela atortxurrokerako zuen mezuak helarazi bat zenituztela, edo elkartasun mezuak, edo nola biziko zenuten kontatu, edo zer bizi izan duzuen kontatu, hortik gutxi jaso dugu, Goiuri kontatu zuen hemen zerbait, baina bestela ezer gutxi jakin dugu, baina bai ondorioztatu dugu, badirudi badagoela tesi bat diona atortxurrok oso euskal Tinderretik gertu dagoela. Ba, Goiuri, aukeratu ditugu, hemen bigarren kafeko asteazkeneko lantaldetik 5 mezu, irakurriko ditugu, eta gero eurekin harremanetan jarriko gara, euren sarrera helarazteko. Lehenengo irabazlea. Gure lagun baten etxean pantaila handi bat jarriko dugu eta atortxurrok biziko dugu guztiok elkar. Jarriko gara, zurekin harremanetan. Baina 6 baino gehiago ez, Pantaila handia eta elkartzea etxen atortxurrok ikusteko, baina... Pentsa, 5 sarrera 30 bihur daitezke, legez.
Aupa lagunok, atortxurrokerako sarreren zozketan parte hartu nahi dut. Aurtengo jaialdia familiarekin etxean ikusiko dut. Lagunen artean horrela geratu gara gure artean ez kutsatzeko. Ziur hurrengo urtean batera ikusiko dugula. Bestea? Bestea, hau aukeratu dugu asko gustatu zaigulako. Nik sarrera nahi dut 1000 esker agur. Hori Iñaki lasak aukeratu, oso dien bezala. Beste bat. Atortxurrokerako sarreren zozketarako idazten dut. Aurten etxetik erakutsiko dugu elkartasuna. Beste urtebetez azkena izango denaren esperantzaz. Eta azkena? Azkena falta zegu. Baina hau ezin da irakurri. Sekretua dalako. Norbaitek idatzi digu, esateko nik sarrera bat behar dut, zerbait egin behar detelako, nire bikotekidearekin atortxurrokin. Eta hori goiuriko geratu. Bazue bostokin harremanetan jarriko gara, eta izango duzu, zuen sarrer hori eskuratzeko aukera datozen ordu hauetan, eta atortxurrok egun gutxi barru gozatzeko aukera. Baina guk segituan, kanpotiar giroan murgildu behar du. Horrela, txetu iker. Marabila giroan. Irati Trantxe eta Anelizegi gurekin baditugu, agurtu ere egin barko dugu gure gaurko gonbidatua, ezta? Edo sufritora egingo dugu, nola egingo dugu? Gaixoa. Zer? Ez izu daitzen, nane? Giotorria emateko. Bale, ez dakit. Nik behin topatu nuen, konfinamendu osteko Marianito atartzen, eta botan nion, amua aizu, irratian. Zera egin barko genuke inoiz, eta zai jarraitzen dut. Gorkagi arratsalde honetan, gitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsalde honetan. Ez dut gezurik esan, ez da? Arrazoi duzu, baina uste nun pribatuan botako zinala. Hemen ez dugu pribaturako ezer gordetzen. Arrapatu nauk. Ongitorria izalare, lasai. Mila eskar. Bueno, ondasun komunaren ekonomiari heldu behar diogu, Irati eta Ane, eta horretarako ekarri dugu Gorka, eta zuek aginduko diguzuen, nondik hasi, azteko akaso definituz, ez, ondasun komunaren ekonomia, zer den? Pixka lehenengo testu ingurua kontatuko egula. Eta hau sortu zen, badaramazki guazteak, pixkatitze egiten, edo, kanpotiarrak tarteare hori bada, ez? Azkenean, ekonomia hegemonikotik edo akuden praktikak eta askotan praktikaiek nola dututa dauden ere bai, solako ez, filosofia edo korrienteren bati edo proposamen bati. Orduan aurreko astean gida bat ekarri genuen, pixka nola egin zitezken, ez? Bai politika publiko desberdinak horro zorrotuta zeuden, ez ere bi ardatz, ez, alde batetik feminismoa eta agroekologia, eta hortik nola eraldatu ziteken den sustraietatik, eta gaur, ekarri duguna da, inok esan duen bezala, ondasun komunaren ekonomia. Gero ikusiko dugu, eta Gorkak lagunduko dugu horretan, ez, hainbat praktika, pixkat hildu horretatik joazen, hainbat praktika ezagutzen, eta ikusiko dugu askotan, orain arte ekarritako beste plantamenduekin oso erlazionatuta daudela eta askotan bat egiten dutela. Orduan, hauek dira ez guk ekartzen ditugu nire erreminta desberdinak eta bakoitzak gustatzen zaion aukeratzeko edo gustatzen zaigunetik ere hartzeko zati batzuk eta hortik bakoitzak berea, ez? Sortzeko edo horrelako zak. Orduan, ondasun komunaren ekonomia, Christian Felber eta beste ekonomialari eta enpresari batzuk sortu zuten, baina batez ere Christian Felberrek planteatu zuen, eta berak egiten duna planteatu du, ekonomia benetan iraunkorra, ez, eta finantzen merkatuan alternatiba izan dadin, ez. Eta berak esaten zuen, konstituzio eta legiara askok horri erreparatzen dietela. Adibidez, berak komentatzen du, Bavariako konstituzioak adierazten dula, jarduekara ekonomiko guztiak ondasun komunaren zerbitzura daudela. Baina gero,
dakigun bezala egunerokoan hori ez da, edo biziaren gizarte honetan hori ez da pasatzen, ez? Ikusten dugu ekonomiak ez dula zongizatea ekartzen kasu askotan, zoriontasuna areagotu, eta hortaz ez, hitz egin dugu baino gehiagotan ere bai, eta orduan ez dula biziraupena bermatzen, ez? Askotan naturaren aurka dijoala, hori ere azkeneko astetan hainbatetan atera da. Orduan, zergatik ez duen bermatzen, hori ere hitz egin dugu, ez? Nola ondasunak eta diru edukitza dan helburu, eta ez herramienta bat, ez? Beste, ditugun beharrak edo asetzeko, edo azkenan gure bizitza, erosoago eta bizigarriagoa egiteko, Orduan, hortikan berak planteatzen duna da, horko sistema kapitalmetaketa eta lehiaketa sustatzen ditula. Eta orduan guzti horri aurre egiteko berak esaten du, sistema aldatu behar da, eta sistema ekonomiko berri bat planteatzen du. Eta horren ikusiko da pixka bat, zein dan bere proposamena. Oso esaldi potente bat, bere proposamenen esaten du dirua berriro bitarteko bat bihurtzen dela eta ez helburu bat, Osea, helburua ez dela dirua metatzea, baizik eta dirua erabiltzea beste zerbait metatzeko, eta metatzen dana hau izango litzake, ongizatea komunitate bakoitzak edo ekonomia honen esango dugu protagonista dian erabiltzaile desberdinek, behaien bizitza kalitaterako ezinbesteko lotzen dituzten edo uste duten baloreen arabera. Eta behaiek esango dute, guretzako hau eta balio hau eta hau dira, ez bakarrikan monetizazio hutsa. Bai. Uste maia zen bizkatzen, kultura sartzen, eskatu kultura sartzen. Hain justu baloreieko soziatzak dira, ez? Hala, zein da ekonomiaren helburua? Ekonomiaren helburua da justizia soziala, ekonomiaren helburua da solidaritatea gaudenon artean, ekonomiaren helburua da jasangarritasuna, ekonomiaren helburua izan behar demokrazia eta parte hartzea, eta azkenik ekonomiaren helburua jarri behar da balio guzti hauek, hain justu balio guzti hauek martxan aktibatzeko eta indartzeko. Eta orduan, hortara begira hartzen du bai dirua, bai aktibitate ekonomikoa, eta gizartasun aztu zaitez. Hoi dia, hain justu, guk guztionen onerako ekonomia deitu izan diogun, baina zuek izen politiago bilatu diozuen horreazu. Ondasun komunena, Bai, ondasun komunaren ekonomia asko usatzeit, horren badioak. Bai, hori da. Bai, eta justo, pixkat igual konkretatuko ditugu, zuk esan bezala, konfidantza, lankidetza, demokrazia, elkartasuna eta guzti hori, zen badaude planteamendu batzuk, puntutxo batzuk interes gehiago dunak, badago web orrialde bat, eta sareetan informazio asko topatu daiteke horren inguruan. Baina guk hemen bai kontatuko dituguna da, puntutxo batzuk, pixka bat ulertzeko hobeto, gero hori nola materializatzen den. Eta lehenengo, gauzetako bat edo da, barne produktu gordina ez dela erazle erabilgarria, eta hori ere hemen hitz egin dugu. Aipatu izan dugu eta landu dugu. Azkenean, horrek neurtzen dulako bakarrik, produktu gehiago sortzea, baina ez ze ondori dozkan, eta orduan hemen planteatzen dena da ondasun komunaren balantzea. Orduan, balantze horrekin, justo gorkak esan duen bezala, balore horiek ardatz hartuta, egiten dena da horrelako hogei taulatxoko edo kuadro bat, eta horren arabera, enpresa bakoitzak edo entitate bakoitzak, edo ez bakarrik enpresak, baizik sektore publikoan, instituzio publikoak ere bai, neurtu dezakete, ea, planteamendu honen arabera, betetzen ari diren, horrelako hori, gizarte sostengarri edo jasangarri baten planteamendu hau, ez? Mirazte, azkenen ez da enpresetara bideratuta bakarrik ez, azkenen 3 eragile nagusi daude, izan daitezkenak enpresak, partikularrak edo udalerrik ez, orduan bakoitzak pixkat bere planteamendua eta bere erremintak erabiltzen ditu, baina, Egin nahi dena da, beraien helburua, bai enpresetan, bai udalerrietan, bai denetan, da neurtzea ez bakarrik zenbat diru irabazten du. Eta horren arabera, arrakastatxoa dan edo ez dan, baizik eta behar zeteu beste balio batzuk ere neurtu behar dira. Orduan, matriz honen arabera, eta hemen ebaratzeko daukan sisteman arabera ikusten da enpresa horrek, edo udalerri horrek,
benetan giza duintasuna sustatzen duen, benetan justizia soziala sustatzen duen, solidaridadean eragiten duen, jasangarritasun maila egoki bat daukan, eta gero bere barne funtzionamentua demokratikoa da parte hartzailea. Hori, eta gaina, ez zentroa ez denez ere gehiago aztea, ez? Enpresa bakoitzak ere bilatuko du, azkenean, hori, ez dela handiagoa hobeto, baizik eta zer den benetan, guzti horiek sustatu alizateko, behar duen, plangintza edo behar duen funtzionamendua edo inkluso behar duen tamaina, ez? Orduan ja hazkunde ekonomikotik ere ateratzen ga hori ere, Ari gara enpresaren eredua jartzen, ari gara udalerriarena, egongo da beste errealitate motarik. Ez dakik gizabanakoari aplikadakioken guzti hau, baina kaso bai, beste natura bat duten elkartze edo bestelako joerak ere izango dira, non enpresa eta udalerritatik haratago ere, hau kontuan argen ezakien, ez? Zakit, bai. Bai, aplikatu daiteke baita erakundetara, ez? Azkenean, aktibidade ororen helburua bere egitekoaz gain, izan daitezke beste batzuk. Eta nik uste gaur egun kooperatiba askok ere norabidea hau hartu dutela, ezagian 100% matzizonen araberakoa, baina bai bilatzea dituztela enpresek beste helburu batzuk, eta ez dela bakarrik irabazien bila juten, baizik eta juten diala ere langileak beste erabatea realizatuak sentitzen enpresa barruan, edo beste balio batzuk ere sustatzea dituztela. Dena den, gauza kurioso bat dago deskurritu nun, guztionen ikerketan eta irakurketan nebilela, eta da, baita Butango enperadoreak ere, eta ez da izango demokratikoena, baina Butango enperadoreak ere piba kontutan hartu beharrean berak egiten du beren neurketa berezi bat, eta ditzen dio zoriontasun brutuaren indizea. Zoriontasun brutuaren indizea. Eta nolako esperimentutxo bat egin genuen guk ere hemen, ez zain urrutiaren dainen bere muetan. Urteak dira, Butanen hori egiten dela, eta uste dut horren inguruan gainera, idatzi eta jakini izan dela, egia da gero Butanek kontrasan asko sortzen dituela, esan duzun dela, baina egia han bagoela, alternatiba horieko bat, eta itirekin barren produktu gordinaren alternatibak, eta beste erreferentziazko gida batzuk edo bilatzerakoan ere esan nuke aipatu genuela, naiz eta ezin dugun itxu-itxuen militsi Butanen gertatzen den hori, baina eredua bera bai da ona. Ez da guk bizigan demokrazia ere. Ez, hori. Demokrazia edo. Bueno, baditu, aipatzen ari garen kontzeptu honek, ondasun komunaren ekonomiak, hainbat referentziazko puntu, eta uste dut garrantzitsua dela, ez, akaso, bizkarrezur hori osatzen duten zatitxo guzti horiek, oso gainetik balin bada ere, zeharkatzea, ez, eta ez da egite lepotik sakrorako bidei hori egitea. Bai, agian aipatu ditugunez gain, oraindik aipatzeko badago, naturarekin ere daukan lotura, ezinbesteko alako jasangarritasuna hitz egiten dugunean, bizi garen, lekua zaintzea, eta orduan horrekiko ere, horri ere ematen zaio garrantzia matrizean, eta horrek ere badauka garrantzia, balantze horretan, edo neurtzeko garaian gure entitateak, edo gure zelan egiten duen, eta nola lan egiten duen. Eta baita ere, Gorka komentatu bezala ere, langileen, azkenean, kondizioak esango nuke, ez? Eta beraiek proposatzen dutena da, alde batetik, ordutegi apurka murriztea, eta bestaldetik lanean 10 urtero urte sabatiko bat hartzea. Ara? Zen esaten dute horrekin, urte lanean, ari etzaean urte horretan, beste norbaitek egingo du lana, eta beraz horrek, langabezia edo jetxiko dula. Behaien kalkulen arabera, Europar Batasuneko langabezia 10 baten jetxiko litzake. Ez da, 10 batzu, ez? Eko batzutan premioa dago. Bota dizuet bizkarrezurrarena, baino ez dakit nahi duzen. Bizkarrezurraren aldetik esan dezakegu pixkat Gorka komentatu du baita, ez? Osa, ze lau balio dauden, giza duintasuna, solidaritatea eta justizia, jasangarritasuna eta gardentasuna eta parte hartze demokratikoa, eta horiek gurutzatzen dira proveedorekin, enpresatako eta finanziaroekin, langileekin, besteroekin eta
Nuke ingurune sozialarekin. Orduan, bizkat gurutzadura hortatik sortzen dira hogei puntu hauek. Guk bai ikusi dizkiogula, alako pega batzuk, edo, bai faltan bota ditugula gauza batzuk. Egia da hau, edo, bai, 2013 zala ugen, eta bai ikusi degula, adibidez, feminismoari buruz ez duela ezer esaten, ez da referentziarik ite, beste aldetik lanari referentzia egiten diren beti lan produktiboari referentzia ez, eta guk aldarrikatu izan ditugun lan reproduktiboak eta zaintzan lanaetaz, jarraitzen dutela zerbait ikusi izaten. Eta, alde hortatik iruditzen zaigula eredu, puntu batzutan eredugarria dan planteamendu bat dela, baina, beste planteamendu batzukin ere kompletatu beharko litzateke. Izan daiteke gida horri bat, ez? Hori da. Bai. Puzleko pizta bat. Atzo komentatzen etu ginen, prestatzen egin gela, poztu gintun ikusteak, nola 2010-etik, ez? Eta hau pixka bat hemen ezagutzen hasi ginenetik oso nobedosoa izan zen, eta gauza ekarpen asko ekarri zituen, edo, garai hortan, ez? Pixka horren jarraipena egin genuen ontzako, eta nola azken urteetan, hainbat alternatiba, ez? Sortu diren, eta agian nola azken urte hauetan hortan zenbat lan egin den, ez? Eta garai horretan bakarra zirudien horrek, orain badaudela hainbat, eta hemen ikusten ari gera, ez? Zenbat proposamen desberdin eta hainbat gauza. Eta hemen, lehen guazten bezala, udalerriak sekulako garrantzi daukate. Bai, eta orain igual, praktiketara jungo gera, eta ikusiko dugu nola aterrizatu daiteken hau, hainbat... Hau da nahi, kanpotiarrak tarten gehien gustatzen zaiten atala. Guri, oso interesgarria da azaltzen diguten dena, baina igual entzule batzuk pentsatu ezakete, teorian hau ze politia, ze hitz potoloak, ze ondo dena, baina hau gero egunerokotasunean eta hemen gure kanpotiarrek beti ekartzen dute adibideren bat. Kanpotik barrura edo gertura, ez, ekartzen digute. Bai, eta lehen Gorkak ere komentatu dut, orain konbiatuko zaitugu berriz, kontatzen pixka zure esperientzia zen, orendain bada, ondasun komunen edo udalerria, edo hasizun prozesu bat horrekin, eta horren ondorioz ez hainbat praktika desberdin jasangarritasunaren inguruan martxan jarri ziren. Bai. Piskat, kontestu ematealdea, kokatu behar gara 2008ko krisi garaian, murrizketa politika bakartzat jotzezan momentu baten, eta horrek ekarri gintun pixkat esatea, besten batek beste zerbait pentsatuko zuen, ez? Mariano Rajoy ez gain egongo da beste intelektualen bat, beste idearen batekin, eta bar. Christian Ferren filosofia guztiekin, hitzaldiak eskaintzen ari zen inguruan, eta donostin izan ginen, zorte aukinun bere ondon bukatzeko, eta berak esatezian, berak esantzian azan, teoria hau enpresetan eta zehaztuta eta nahiko lantua zukatela, baina zukatela hor erronka bat zala guzti hau udalerri mailara gestea, ez? Berak ikustezulako gertueneko administrazioa izanik, eraginkor izan zitekeela idea guzti hauek sustatze aldera. Nik esaten nion, ni hori nego alkatean nintzela gara gaitan. Gaur egun ez naiz gainera eta beraz ez naiz gaur egungo udala zizketan, ino momentutan edo ezkatzen, hori argitu nahi nun. Baina bai, esateziala, nik esaten nion, baina hori dainen bikatu geha, nebaldin badezu ditzen goet Tolosako alkatearekin, edo ditzen goet zakin nugu alkatearekin, edo Herri Hondikokoak aurkeztuko izkizut. Bikatu dia, 200 bizan inguru? 230, bai. Baina esate batea bikatu. Bai. Bikatu politiek, baina Eta orduan behar esatezian ez, hasi junber da beti txikitik handira. Eta hor ja hartu nindun, engantzatu nindun, da hor hasi genuen ibilbide bat. Eta honek, nahi ematezian, nahi eskentzezian lan egiteko marko bat. Azkenen politikaren helburua zer da, ez bada giza duintasuna bilatzea, justizia sozialerako ibilbide bat behintzat egitea, ez nahi zazean lortzea. Jasangarritasuna ez alda gaur egun politikan helburu nagusia, bai edo bai, hasi eskuineko alderdienetatik ez bere erara eta ezkerrekoenetaraino
parte hartzea eta demokrazia eta gardentasuna bizigen leku hontan ezinbesteko edan iturriak dira, ez? Orduan pixkat, ematezian nahi honek ezkerreko politikak beste erabatia egiteko marko bat eskaini. Eta marko honetan zer dan asuntoa? Asuntoa da esatea, nire hau lekutikan, horren dengo dut, nire dauzketen eskumenetatik eta nik egiten deten hortatik, nola eragin dezaket gizaduintasunean. Ez da erresa. Gizaduintasuna oso norbanakoen gain dago, eta oso norbanakoen araberakoa da, ez? Baina agian, udaletxe bezala, kaleak koskari gabe baldin baduzkazu, eta pertsona bat gurkien etortze baldin bada, eta bea kaleti dabilenean ez bada sentitzen, oztopoz beteta, eta bea ez dala kontuan hartu herri horren diseinuan, zerbait egin dezu gizaduintasunaren alde. Bilatu behar dira hor korrelazio. Esan dezu matriz hortan, proveedoreak zer egiten du, enpresen kasuan, ez? Proveedoren inguruan, proveedoreak aukeratzeakoan, barkatu, proveedore horrek zer egiten du solidaritateari dagokionez. Proveedore horrek bere irabazien euneko zati bat eskaintzen dio garapen bidean dagoen herriren bati, orduan aukeratzeakoan ere proveedore irizpi hori kontutan hartu ezaket. Eta orduan, udaletxe bezala ni ere bai, esleipenak egiterakoan hori egite baldin badet, hain naiz, gizaduintasuna sustatzen munduko beste txoko batzutan, ez gela munduko bakarrak. Eta hori bezala dena. Dena beti zure, zuk egin dezaketu hortatik abiatuta. Zer egin dezaket parte hartzea sustatzeko? Aurrekontu parte hartzea sustatu ditzaket, parke bat diseinatzeakoan umeak eta gurasoak kontutan hartuko ditut, edo niri gustatzean parke hori aukeratuko dut. Zer egin behar den herrian erabakitzerakoan, nola egingo dut? Bozka bat antolatuko dut, jenderen proposamena bilduko ditut, ze sistema jarriko ditut, zer egin dut sistemikoki, nire herrian gauzak egin daitezen jendearen erabakien arabera. Eta hola guztia. Zer egin dut gartasun estatzeko, zer egin dut, eta gero udalerria ez da udaletxea. Ze udalerria da, udaletxea, gehi herria, gehi handauden erakundeak, solidaritatea sustatzen, badago jendean, herrian jendean antolatuta, ez dakit, diru bilketa solidariako ingoituna edo kanpaina solidarioak zapalduta dauden herrien alde, edo badaukatolako jende herrian, edo ez, edo nire herria da, bakoitza berea, lanea, etxea, eta hor konpon Marian, tonetan ere oporrak Honolulun. Orduan, herria ze herri sustatu nahi duten, eta honek nahi ematezten azan, marko dotore hori ezkerreko politikak bestela batela egiteko. Bere garaien, orendainen azken sustatu zen dituzten praktika hauek ondasun ekonomiaren markotik abiatuz ez, gorka baino, gaur egun ere, egia aholkularitza daukazu, eta, pixkat pentsatzen dut gaur egun sustatzen dituzuen egitasmoak ere, kuadrontatik edango dutela zerbait, ez? Osea, lotura bat eukiko dutela, komentatzen zenigun, ekintzekin, bizturren, ez? Zenigun zinelanean, pixkat kontatuko zenigu, ze lotura izan dezaketen, Nola bai saiatu nahi zena da, ere udaletxeko alkate bizitza hortan, moiak ez genuen diruik irabazten da voluntarioa zen lana, zerbait egin bagerun da pixkat ikasi. Orduan ikasitako gutxi hori praktikan jartzen hasi nahi. Eta lehen esan dezu, ez da nola ematen da praktikala, ematen da praktikala ikasiz, bidea eginez. Probatuz, esan ez, nahi ez da esoreneko lehen dugula, eta gero ikuste ez da genen emaitzak ez, gero neurtu egin behar da, genen emaitzak ez dituen ematen eman behar reinekoak, aldatzea ez du. Orduan, orain nahi naiz, bigarren fasean, dala, instituzio publikoetatik guztia sustatu beharrean, nire ekinbide pribatutik, nolabait, humiltasunez dakidan gutxitik, bintzat, olako antzeko politikak herri txikietan bereziki sustantzen saiatzen. Togitako talbiztur izan daiteko, baina parte hartze prozesuak baliarreina edo beste mila. Ondo dago jakitea, eta udalerrietako ardura honek entzuten bagaituzte jakitea. Aipatzen ari garen kontzeptu guzti hauetan interesa bai, baino galdu xamar balin badute, egia aholkularitzak bidera ditzakela. Ez da, Gorka? Baitu gabe, edo zein momentutan ekin harremanetan jarri daitezke. Eta gure postuko gara, egiten balin badute, azken finean kanpotiarrak tarte honetan proposatzen ditugun gaiak ez dira hausaz aukeratzen. Benetan interes bat dugulako euren inguruan, eta uste dugulako munduari beste modu batera erreparatzeko, edo mundua beste modu batera ulertzeko ere, baliogarek izan daitezkela. Beraz, datozela udalerri erakunde eta enpresa asko horrelako informazio eske eta jarriko ditugula behar dituzten bidean, ez da iratitan, Hori da. Agurtu ere egin bar zaituztegu, musikaren eguna ere bada, kanpotiarraken eguna, gaur txet behikerren eguna, eta
Parisen iroko hamarkadan emandako kontzertu zoragarri honen giroan aritu gara. Mundua zertxo baitera datu nahian, baina musika giroan jarraitu behar dugu segituan, bigarren kafean badugulako, doinetatik, nazten ari naiz berriro? Doinuetatik? Doinetatik garatago ondoni, joan, baina bestalti izan diazu, gaizki izatetela, ja, konfiantza galdu. Minon dingo eta. Ba, entzuteko izango dugula eta protagonista gainera xelebre askoa, garaialdi izango dugu, gaurko gure podcast horretan. Gorka egia, mila esker, eta nahi duzun arte, oraindik Marinitzu hartako WhatsApp erantzuteko daukaz. Gaur hartuko eta. Irati Trantxe eta Ane Elizegi, datorren asteazkenean ikusiko dugu elkar, akaso kiloren bat hartuta izango gara, ez dakit janka datozen gainetik, baina igaro ditzazuela egun hauek, baitazuk ere Gorka, albezain ondo eta argi berria datorrela. Esker, Aio! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. It was Christmas Eve, babe, in the drunk tank, an old man said to me, "Won't say another." Argazkien bitartez instanteak biltzeko abilezia du gure gaurko gonbidatuak. Azken finean, musikaren almenetako bat ere ez alda instanteak biltzea. Naiz eta garako irakurlek askotan ikusiko zituzten bere argazkiak berripaperean, eta beste askok Izarkon kooperatibako kide gisa ezagutuko dute. Gaur, musika solastu gara Gari Garaialderekin doinuetatik haratago saioan. Klik! Came in like 10 to 1. I've got a feeling this year's for me and you. So happy Christmas, I love you. Ongitorri Gari, eskerrik asko gure gonbidapena onartzagatik. Ongitorri zuei eta mila esker zuei gonbidatzeagatik. Aitortu didazu, pixka bat kostatu zaizula aukeraketa egiten ez, laua beste aukeratzeko eskatu nizun, eta pixka bat kostatu zaizu. Bai, asko, pixkatez asko, ze ez da autorla bez kanta gutxun izan, ostras, iru edo 10 hauek beti entzute ditut, eta beti entzun izan ditut, eta azten naiz bilatzen, eta erabakitzen ditut bizpairu kanta, eta hortik tirakasi, eta beste bizpairu atzen dit, eta beste 10, eta esan dut, ni jarri nitzazken momentu batean mai gaina, berreun ez dut esango, baina bai, asko kostatzen zait, eta zeu aski atzo aukeratutakoak gaur jarri izan banintz, ez liateke kanta berak izango, eta biharre beste batzuk izango liateke hor bat, bueno. Segurazki ere aspergarri izango litzateke betiko lauak beti ukitza ez, polita dare. Bai, ez dakit, hombre, gauza bada, izan ditzazkezu hola kutxuna kanta batzuk, baina nik konturatzen naiz, nik musika entzuten dut asko, nire, bueno, daukadan humorearen edo daukadan jarreraren arabea, eta badaude kantak edo taldeak asko gustatzezkianak, eta egun batean lanian dago, eta horren diska bat jartzen dut, eta 30 segundu, eta nizain ez hau entzuten, eta kendu egiten dut, ez zait sartzen, ez daukat gorputzaldia hortarako orduan, bueno, gauza asko entzuten ditut, eta askotan ere, gorputzaldiaren arabera, eta humore hortan mantentzeko edo humore hori aldatzeko izan daiteke ere bai, ez da? Alai zaude eta alai jarraitu nahi duzulako, edo triste zaude eta triste jarraitu nahi duzulako, edo triste zaude eta triste egon nahi ez duzulako, eta beste zerbait bilatzen duzu orduan, horren arabera gauza asko entzuten ditut oso diferenteak. Zuk ni baina asko zobeto jango ezu, argazkilari batek ateratzen du nahi zaten dela instante batez, une bat, txak fotoan, eta abestiek ere askotan uneak dira ekartzen digut, ez biltzen dutena, baina bai burura ekartzen digutena, ez? Abesti bat entzuten dezunean 3 urtetara batzutan atzera buelta bat egiten dizu, ikusiko dugu abestiekin ere olako zerbait den, baina Bai. Entzekotasun bat argazki eta abesti... Neri egia da kantek, garai bat, segurazki gehienetan kanta hori ezagutu nuen, edo kanta hori entzuten nuen garaia ekartzen diate burura. Eta gehiago, orain ikus esangot, 25 urtekin igualetzen hori gertatzen, ze garai ura zen, baina orain asko gertatzen zait, entzuten dut, 25 urte nitunean, orain dela 20 urteko kanta bat, eta, ostras, eta azten zabitzen, zer, nun, nola, eta, ostras, eta orduan konturatzen zera,
25 urte zenituna hartatik, beste 20 pasatu direla, eta ostras, nola pasatu den denbora guztia konturatu hau, eta bezakit polita da, nahi guztiak konturatu, ostras, zentzuten nola ibiltzen ginen, nun ibiltzen ginen, eta baina ibiltzen gala jakin, karo. Bueno, lehenengo abestienekin ez dakit 25 urteko gari horretara iritsiko garen, baina, bueno, entzun dezagun abestia lehenengo, eta jarrituko dukiketan. Bare, ba. We're sailing in a strange boat, heading for a strange shore. We're sailing in a strange boat, heading for a strange shore, carrying the strangest cargo that was ever hauled aboard. We're sailing on a strange sea. Bueno, The Waterboys taldearen Strange Boat izan da zure lehenengo abestia, kontatu duzu. Bai, bueno, gaina honekin pixkate argituko dut, nire aukeraketa izan dela nahiko aldrebesa edo enrebesatua edo. Bueno, Waterboys, eta gaina Waterboysen disko hau, Fisherman Blues, asko aditzen nuen, hori, hogeita bost ere etziren izango, seguazki lehentxu, 22, 23 urte horietan ezagutu nuen, jende asko bezala Fisherman Blues kantaren gatik edo ezagutu nuen, oso kanta alaia, oso kanta polita, eta, bueno, aurreko hastian gaina gertatu zait, norbaitek Twitterren disko hori jarri du eta kanta hori jarri du, eta ostras, eta berekin izan dut modu bat, baduzka diskontaz aparte, baduzka oso politak ere bai, Waterboysen. Eta nik gainera etxian tokabiskoak kendu nuenetik, dela urte asko, Fisherman Blues diska izan da, gutxin aditu denetako diskoan, neukan disko LP-an, neukan plastikozko, eta hor da, CD-an beste gozatzen izan, eta hori entzun izan du. Eta, bueno, hortatik jodut berriro, aste honetan diska guen zutera. Eta Strange Boat kanta soloitu naiz, eta gustatu zait gaur egunera ekartzea, ez da? Ze, bueno, nik uste dut pizka gainera, aurkezpen kanta zera ondo dagoela, ze oso garai arraruak bizi ditugu, eta guaz oso barko arraro batian guaz, kai arraro batera, karga arraro batekin, eta dena da arraroa, ez da? Dena da egunetik egunera oso, eta gustatu zeran kanta polita da ere bai, oso lasaia da, lau kantetatik lasaiena da, baina gustatu zait horregatik, ez da? Burura ekartzenean momentua da hori, ostras. Non guaz eta nora guaz, ez da, noruntza guaz. Eta pixkat horregatik ekarri nola zaut izan da, holako revuelta batzuk egin, eta kanta entzun dut, eta oso gustora, oso ondo sartu zait berriro aste honetan, eta kanta polita da, eta pixkat horregatik ekarri dut, ez da, bueno, Bain sartzen bali mazera 2008ko abenduan Wikipedian irakurtzea diskoni buruz, aipatzen du izan zala disko bat non taldeak aldatu zuen pixka bat estiloa, non honek eragintzun kritikaren bai eta ezetz bat, baina aldi berean, zuk izan duzu bezala, askorentzako izan zen, Fisherman Blues talde honetan sartzeko modu bat. Bai, eta gaina niri tokatu zen ere, bueno, garai hartan folk rock irlandes-britanikoari asko begiratzen genion, inguruan ere, bueno, baneukan giro bat hortan mugitzen zena, nik igual pixka rockero haiek bezarren beste, baina eta orduan ezagutu nuen, eta guzti hori ekartzen niri, ez da nire ekartzen ditu honek, bueno, 22 urte, furgonetan alde batetik bestera, kontzertuak, sortan bele atzian eramaten, eta kanta hauek, edo jende hau behinta berriz. Eta gila da, Waterboys ez gendu nahi beste entzuten elkarrekin edo, baina netzako bai izan zen. Eta batez ere gero hortik tira egin dut, eta Mike Scotten kantatzeko modua eta botza badauka zerbait asko gustatzen zaidana. Eta gero ere aurrerako diska batzutan ipuinak edo kontatzen dut, eta badauka botz bat niri gustatzen dena, nire ez dakit. Jarri egiten hau esango dut, ipini egiten hau. Bai, badaka... Ez dakit berezitasun bat, baina xarma bat badauka. Eta ointza ipatu duzu ahotsa,
eta hitz hau izan daiteke egokia bigarren abestira pasatzeko. Zakit nahi duzun abesti honi buruz hitz egin, aukeratu duzun abesti honi buruz, edo nahiago zu aurrena entzulek entzutea? Ba, igual lehen entzutia, hola sorpresas, eta gero hitz egingo dugu kantari buruz. Jolene, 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 Jolene. Oh, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him even though you can. Zergatik aukeratu duzu Jolene abestia Miley Cyrusen bertsioan? Ba, hau izango da segurazki ez, kanta honek ez dit inolako oroitzapenik ekartzen, honek ez dauka loturarik nire oroitzapenekin, kanta hau izan da, kanta bezala aditu, kanta aditu, eta kolpea edo eman zidan kanta bat, ez da? Badire urte batzuk, bueno, Miley Cyrus hasiera batean zen nerabe edo gaztetxoentzako telebistako pertsonai bat, Hannah Montana zen, bertan ere kantatu egiten zuen, baina momentu bat iritsi zen, guzti hori hankaz gora bota zuen, berak urte gehiago zituen ja nerabe zaroan sartzen nahi zen, eta aldatu egin nahi zuen, eta bihurtu zen Miley Cyrus eta pop kantari bat, ezta? Eta nik ez dut ez Hannah Montana eta ez Miley Cyrus jarraitu, banekien ez zirela, asaltzen ziren prentsan, gaina disko atera zuenean, hor badakit estatu batanek, kriston debatea edo eztabaida egontzela, hori ez da, aurrentzako kantak egiten zituen neska bat, aurrek edo gaztetxoek zeukaten, referentzia bezala, eta de repente bihurtzen, pop kantante bat, pop kantante, garai hortako emakumezko pop kantante askok daukaten, itxura sexualizatu, agresibo izan daiteke, aurrera botatako hori batekin, ez da? Eta jende askori, estatu bat tamatze, txoke egin zion, eta guzti horrengatik asko aditzen zen prentsa. Txokea eta betiko estatutetako puritanetan gortiz, nola esaten da, Disney princesa jostailu apurtu. Bai, ez dut esan, baina hori da, Disneyko pertsonagia zen Hannah Montana, orduan, jende askori egin zion lako txoke bat. Eta nik guzti hori jarraitu gabe ere, egia da, ez zait gehiagi gustatzen zian gehiagi tira egin, Miley Cyrusen kanta estiloak edo zatu, bale. Bai, etzenean arreta berez. Bai, beste bat, beste kantari bat, kantaren bat izan diteke, eta ia kantatzu baduzka, atseginak edo, baina besterik gabe. Talako baten ez dakit nola, interneten saltzeatzen, eta YouTubeen ikusten duzu Miley Cyrusen kanta bat, eta zatu, ostras, ze bersillo puska, eta ze kantari puska, ze artista puska den, kristona botza dauka, oso ondo kantatzen du, ez bakarrik berak ondo kantatzen du, itzait arreglak ere oso polita dire, kanta oso fina da. Berez Dolly Partonen kanta bat da, Dolly Parton bere ama bitxia edo da, kristona harremana daukate bilen artean, baina da, gaina hor badago bersillo bat ere bilen artean kantatzen duten, halako osatuk badaude. Baina hau da, halako ez du, ostras, ez du, neska honek, neskau, kristona artista puska da. Ez zait gustatuko beste gauzak egiten ditunak, edo ez didate horrela deituko, baina kanta hau, eta pixkat horregatik jarri dut, ez da, kanta bezala edo kantari batek sorpresa eman zidan, hola buruan dudan alditako bada esan, ostras. Eta, bakarrin, ez dakit gustatu zait, esan duan bezala gaina atzo bilaketa egiten nintzen momentu, berriro topo ginoen kanta, hau jarri behar da, ze... Definitu dezu perfecto, nola sentiarazten duen abesti honek. Nik sentitu nuen berbera, eta hitz egola, esan nuen, ostras, ze ahots puska, ze artista puska, ze horratzka lau bat abesti hor YouTubeen de Backyard Session, eta hori, arreglo dazka, baina ez dazka bereziki gauzatia, oso finak, bai. Eta protagonista da bere ahotsa, eta, zakit hirugarren abestiak, ekartzen zuen oroitzapena, berriro 80. hamarkadara bidaiatuko dugu. Bai, hori da, gaina honek 25 urte, hau askoz lehenagokoa da, hau 80ko hamarkadakoa da, ni
ez dakit oso poperoa edo oso diskotekeroa ere izan naiz. Eta bueno, naiz gustatzen zait ez naiz oso diskotekatara joan ta bertan dantzatzekoa, baino bai da musika mota bat gustatzena eta gorputza mugitu arazten. Ba, esan dizaiogun entzulari, oraintxe hitz egingo dugun abestia dela Softcelleren Tainted Love. Hori da, Tainted Love. Hori da, eta bueno, kontatu guzi pixka bat. Entzula horretik zergatik aukeratu duzuna abestia. Bueno, bi gauza dire, bat da, esan duan bezala, musika mota bat delako, ekartzen dizkidanan ere, 85 urtean izango nituen, 14 urte, eta orduan, gustatzen zen musika mota hau, itxian bagen norla jende rockeroa eta ni poperoa edolako puntore bat, garai hartan, eta hori ekartzen dit burura, baina baita ekartzen dit burura, gerora ere aterako den ni 18 urtekin Inglaterrara joan nintzen, urte bat pasatzera, kurso bat egin nuen bertan, oso ondo pasatu nuen, eta bertan, kuadrilla bat egin genuen, normalen bezala, urte bete edo 9-10 hilabete bertan pasa, eta kuadrilla txola egin genuen. Eta bertan bazegoen mutil bat, Peter, holandez bat, oso lagun honak egin ginenak, eta berak grabatu zidan, zinta bat, kaset bat grabatu zidan, bere kanta gogoko honekin, eta bazekilen, leku batzutan ere topo egin nula, eta Tainted Love jarri zuen. Eta gaina da, berak ere, kaset guztiak bazuen, amerikana pop rock estilo bat, eta honek era bat puskatzen zuen. Eta zaino, nola sartu zuzen, gustatzen zaizula? Bai, gustatzen zait, kantau asko gustatzen zait. Eta pixkat horregatik ere jarri dut, eta pixkat puskatzeat izan duzla, bilaketak egiten hasi nintzen atzo, eta hau jarri behar dut, Tainted Love jarri behar dut, Tainted Love gustatzen zait, eta orain ere gustatzen zait, orduan asko entzuten nuen, baina orain ere gustatzen zait, eta gaina bitxia da, gero egin zuen Marilyn Mansonek honen bersio bat egin zuen. Eta niri Marilyn Manson ez zait gustatzen, ez dit sekularretarik deitu, baina iruditzen zait Tainted Loveen bersioa, eta hor badauka beste, ez nahi zuitzen beste bersio bat egin zuena, Sweet Dreamsen ere, bilek irutzaizkit, potenteak edo bintzat lortu du, neri kanta horiek ekartzen zaten beste modu batera egin du, eta ez dakit ala ere, argi nuen Tainted Love, ez nula Marilyn Mansonen bersioan jarriko, baizik eta bersio originalean, soinu popero, tekno guzti hori. Berez, beste original badagoela, ez? Hau bertso bada. Enek, bira hori. Nik ere ez nekin, hemen ez nahiz zango denak edan bezala, zan izu, Wikipedia eta bilatzen gauza asko ikasten dira, eta 1975ko soul abesti bada, Gloria Jones, eta ez da pentsatzen hor, Tainted Love, badauka puntu bat, soularekin, ez da zu, igual jatorrizuak kuki dezake. Bira, hau bukatzen momentuan hori bilatzera joango naiz. Bai, niri egia da, sonidoa dauka, ez da tekno punto hori dauka bersio honek, eta hori da, jartzen dago 86, 87 urte horietan. Eta ume moko bat izatetik nera bezado izatera partzen nahi ginen garai hortan, eta polita irutu zait hori berriro ekartzea. Tainted love, tainted love. Now I know I've got to run away, I've got to get away. You don't really want any more from me to make things right. You need someone to hold you tight. Gari, poliki bukaera heltzen hasi behar dugu, hiru abesti entzun ditugu jada, eta orain eskatuko nizuke laugarren abestia dago orkestea. Laugarren abestia horre buelta asko eman dizkiot, momentu batean esango dut The Poguesen kanta bat da, eta The Poguesera iritsi nintzen, kantak aukeratzeko orduan, momentu batean The Pogues pentsatu nuen jartzia, segurazki The Pogues pentsatu nuen jartzia, aurtengo zinemaldian, Shane McGowan inguruko dokumental bat egon delako, eta horrek egin didalako berriro ere autoan nituen The Poguesen CD batzuk jartzea. Eta hortik berriro bueltak hasita, berriro etorri zait, garai batean bide lagun potente izan zen The Pogues hori, berriro jartzera ez da. Eta buelta asko eman dizkiot ez nekien sekantat hartu, hasiera batean gauden datak ikusita, eta pentsatu nuen, Fairy Tale of New York jarriko nuela, oso kanta polita da, gaina, izan zen The Pogues garai hartan ezagutu genuonok, diska horrekin ezagutu genuen The Pogues, eta ez dakiz zer, baino,
Gero konturatu naiz, nik diska, orain jarriko dugun kanta hau, Hell's Ditch izeneko, barkatuz, Hell's Ditch kanta bada, Summer of Siam, Hell's Ditch da diskoa, bale. Hell's Ditch diskoko kanta bat da, eta nahiko jendeak arreta askori jarri gabe pasatu zen disko bat izan zen, ez da? Bueno, Depogeseko izan zuen boom bat, 3. diskoarekin, If I Should Fall For, nola da, ez da Shadow of God, bai. Hor, luzen xamarra dakana, bai. Eta etxian, bueno, urrengo diskoa, lehenengo laua bagenitun, urrengo erosi gendun, garai hartan ez nindun asko lotu, eta Inglaterrara joan nintzen. Esan dudan, garai hartan Inglaterrara joan nintzen. Eta bazegon diska denda bat, noiz amenka diska denda hartara joaten nintzen, eta bueno, diskak bilatu, eta zeo zer, ez nuen gauza askorik erosi, eta Hell's Ditch ikusi nuen, eta Hell's Ditch erosi egin nuen, eta LP-an izan nuen, eta bueltak eman izkion, eta bazen, asko maite nuen disko bat, oso arrarua zen, oso diferentea zen, hasieran ezagutu genuen Depoges irlandez kutsuko alde hortatik baditu toke batzuk, baino... Abesti honen badaka toke batzuk, baina galtzen dijoa... Bai, eta ez dakizun noraino dijoa, eta ostras, eta gustatzen zaila, eta oso gustora entzuten un diska bat zen, eta bueno, hasi nintzen Depogesen kanta gora eta bera, eta hor bilatu nahian, egia da, esan dut, kotxean entzut nola, eta kotxean bi CD dauzkat, eta dire, justo urrengo bilek, ez dut izena bat da Pogemajon, uste dudela, eta bestian nahi zoitzen, gaina da, Shane McGowan gabe grabatu zituzten bi diskak. Hell's Ditch da azkenekoa. Hori da, bai. Eta horiek ere asko gustatzen zaizkit, eta hortan nintzela, esan, pixkat horrela joan, eta ez, eta horiek nintzen Hell's Ditch diskoaz. Eta Hell's Ditch jarriko dut, kanta bat. Eta bueno, hau gustatzen zait, ez da gainera, letrak irakurtzen dituzu, eta kanta hontan ere ematen du, badagola Shane McGowan pixkate, ze beria neurri batean hitzak ere beria dire, irten nahi du egon zen zurrunbilo guzti hortatik, eta ematen du irten nahi duela, eta kalearen alde eguzkitzutik ibili nahi duela, eta gaur egundik behiratuta badakizu etzela atera, ez zuela ezer egin, baina kanta alaia da, eta jarrera hori dauka, ez da, esatuna, ostras, ezagutu ditut infernua eta kartzelak eta ez dakizan, baino banuan kalearen alde eguzkitzutik ibiltzen, ez da, eta ez dakit gustatzen zait kanta alaia da, eta nik hortik joan nahi dut. Eta irutzait, bueno, nik ere, eta hain esan duzuna, kanta alaiak hartu ditut, eta nik normalian, bueno, igual autosalvazio punto da, baina nahi izaten dut alde alaitik joan. Nik uste dut horruntza gotzea, bueno, errestu egiten dut, osak ez dugu lortzen, eta ez da beti, ez da helburu bakarra hori izan behar, baina bai polita da, eta gustatzen zait kanta alaia da. Bueno, zuk aipatu duzu daukan Sunny Side hori, eguzkiaren alde hori, gaur 2 egun falta dira Gabonetan sartzeko, eta ni uste dut ez da Fairy Tail esan duguna, baina abestia propos esan ditekela jendari agur esateko, eta, bueno, Gabon zoriontxoak ere opatzeko beraiei, eta, bueno, beraiekin Depogesen Sunny Side of the Streets. Hori da, eta esaten duana, bilatu kaleko ze aldetan jotzen duen eguzkiak, eta beste espaloira pasatu horaldin bagera pasatu gaitezen, baina eguzkiak arpeian emateak hone egingo digu beti. Hori, eskerrik asko. Zuei. Corner of black wrong, other women are the blues. I can't remember now. It's a case without no shoes. So I saw that train and I went off right. I left for finally now walking on the sunny side of the street. Stand over bodies about faith, trying to make it to the USA. Ended up in that fall, up on a roof with nothing at all. I knew that day I was gonna stay right where I am, on the sunny side of the street.
I just don't wanna be reversed. I just wanna spend eternity on the sunny side of sleep. I don't know what to ask, and I swore just take my life as a widow. I'm a lover, never before. I will not be reconstructed. So I stay right here on the sunny side of sleep. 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 Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Marea izugarri jeitsi da, joku zairen olatua. Datorrelako itxas belarrak txalupak. Pieleten, Low Topeten, Broken bihotzen, Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe eta Bingen Mendizabalarekin batera, makina bat talde eta proiektutan disfrutatu dugu gure gaurko gonbidatuarekin. Gaur baina, bagarrako azken diskoa besapean duela etorri da bigarren kafera Rafa Rueda. Bera bizen jarri dio lan honi, Rueda. Eta gurpilak bezala, borobilak dira diskoa osatzen duten 8 abestiak. Elektronika aukitutxoak dituen pop kantu leunak sortu ditu Mungiako musikariak Jon Agirrezabalagaren laguntzarekin. Arratsaldeon Rafa, placer bat zurekin egotea eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, mila esker zuei ere, gonbidatzeagatik. Joku zairen olatuaren zai. Joku zairen. Rafa Rueda estudioan eta aurkeztuta dugula. Duarko diogu, gaurko elkarrizketa akustikoari Iñaki Lazaren eskutik. Helduko diogu bai. Bueno, Rafa, eta lehenengo galdera da zergatik aukeratu duzu Rueda izenburua jartzea diskoari? Bueno, ja aspalditik nenbilen, nire izen artistikoarekin bueltaka, pixkat aspertuta izena bizena jartzaren kontuarekin, eta hasi nintzen, pentsatzen hasieran, ez izen bat edo hartzearena, nahiko disko diferentea zen ere aurrekoekin konparatuta, eta horren bueltan lagun batekin elkarrizketa batean, tarazan gaia ume aroko kontuena eta hori, eta kontatu nion, zelan eta frontoian, pelotan ibili nintzen 10 urtera arte edo, nahiko Uribe kostaldean, gure eskualdean ere nahiko ezagunak ginean, ni eta, Pieleteko terrorista zen ere bikotea, berak atzean jokatzen zuen eta nik aurrean, eta karteletan ume guztiek edo pelotari guztiek gehienetan euren abizenarekin agertzen dira. Eta ni Rafa nintzen, nik ez neukan nire abizenik hor karteletan, eta ginen Rafa Abio. Aitor Abio zen, nire bikotea eta Rafa Abio, eta orduan nion garrantzia hondirik ematen, baina gerora, zergaitik nintzen agertzen bestek bezala nire abizenarekin, eta horrekin buelta, agian ez dakit, igual, abizen ez euskaldun bat nuelako, edo auskalo zein izan zen arrazoia, baina hor pizko bat horrekatzeko, kontu hori edo horri buelta emateko, pasatu zitzaidan burutik agian lan hau, eta ez bakarrik lana baizik, eta behar bada nire bakarkako proiektu ametik aurrera, Rueda moduan agertuko nintzatekela, taula gainean edo diskuetan, eta holaxe sortu da.
Rafa Abio, orduan aurrelaria zian, ezakit gaur erasoan erantzungo dezun, edo... Erasoan gutxi. Hemen iritsiko zaizu estu egoteko momentua, Bai? Bueno, vale, orduan bai. Defendatzen ere abilan naiz. Bipareta eta dagokiona. Goiurik ezker gantxoa. Rafa, esango nuke, diskonetan 3 gauza nabarmentzen direla bereziki, izango zirela ahotsa, gitarrak, eta sartutako elektronika. Eta ondo irutze bazaizu, banan helduko diogu. Oso ondo. Ahotsa aipatu lehenengoa, orduan ahotsetik hasiko gara, eta abestien arten modu desberdinetan tratatu dituzu abestiak, ez? Adibidez, lehenengo abestian ies puntua, nabaritzen da hor dauden efektuak, segitun. Baina gero daude beste abesti batzuk, bastante modu biluzian dagoela ahotsa. Zergatik aukeratu zenun hau egitea abesti batzu modu batean, beste batzu bestean, abestik eskatzen zuten edo ideia zenekan aurretik? Bai, ideia neukan aldez aurretik, nahiko, experimentatzeko edo buelta batzuk emateko ere, kantaerari eta kantuak sortu ala, hortan hasi ginean. Ez nuen nahi ere, diskoak berez oso elementu gutxi izan behar zituen, nahiz eta gero elektronikarekin jantzerakoan batzuetan ez du ematen hori, ez? Baina oso biluzia izateko asmoa zan lehena, eta hortarako ez nuen nahi egin ere ohiko gitarra hotxe, kantautore, tankera hortako disko bat, ez? Orduan horrek lana behar zuen batetik edo bestetik, eta ahotsa oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan kantuka iaia lantzea, ez? Batzuetan disko kontzeptualetan eta alrebes egiten da, ez? Ia diskorako tonu bat bilatzen. Baina honetan, nola asmoa ere ez zan disko kontzeptual bat egin, pentsatu genuen kantuak eskatzen zuenaren arabera eta horri ekitea, eta oso ambiente ezberdinak sortu dira kantuen artean, ez? Eta denborarekin ibili gara, nahiko lasai eta bai nik nire aldetik etxean edo baita Jon Agirrezabalagak berak emandako edo mahai gainean jarritako ideiekin, joan gara pizkatera ikitzen kantu bakoitzak behar zituen konponketak edo efektuak eta bai, ezberdintasun handia daude kantu batetik bestera ahotsaren tratamentuari dagokionez. Nik uste horrek ere aberastu egiten duela diskoaren sonoridadeak, baina hala ere uste dut kantu guztien artean eta tratamentu ezberdinak erabilita ere nahiko koherentzi puntu altu bat mantentzen dela, ez? Eza jendeari entzuterakoan edo niri bentsat entzule moduan ez dakit objektibo izan daiteken, baina ja denboratxo bat igaro da grabatu genuenetik eta iruditzen zait hori ez zaiola arrotza egiten kantu batetik besterako egon daitezken aldaketa entzuten edo entzuleari, ez? Ez oso modu naturalian uste pasatzen dela hori. Eta hotxak aipatuta ez detutzin nahi aipatu gabe, abesti batzutan dakazula Bilboko Koral elkarteko euskeri abes batza, baina askotan disko batean sartzen dezunean abes batza bat protagonismoan dila eman nahi diozu, zure kasun ez dakit oso modu sutilan dago abesti batzutan de ondo entzun behar da, ez igual kasko batzukin ondo, nola utzi diozu tentazio horri abes batza bat? Ez, abes batza edo alako tamaina handiko izan daiteka ez batza bat, edo orkesta bat, edo oso ampulosoa bihurtu dezakete emaitza, ez? Orduan hori mahai gainean jarri genuenean, berez abes batza erabiltzaren kontua Jon Agirrezabalagaren ideia bat izan zen, eta hor arriskua argi ikusi genuen, pizkat neurri hartu behar zitzaiola, ez hartzeko zuk esan bezala behar baino protagonismo gehiago, ez?
ditut oso gustoko tankera hortako produkzioak eta pixkat gogotsu, ze halako instrumentu batekin lan egitea erronka handia da, konponketak egiterakoan, nola pentsatu eta gero uztartzerakoan gure proposamenarekin ere oso fin ibili behar genuen neurria hartzeko, ez pasatzeko instrumentu bakoitzak eduki behar duen protagonismotik, ez? Eta hortan, neurtzen eta hori izan zen erronka, halako eman geniezaioken protagonismo horrek txunditu edo hipnotizatu barik, joan ginean pixkat nibelak eta proportzioak neurtzen, eta egia esan uztot hortan ere ondo egin dugula, niri behintzat zait iruditzen oso nabarmen daudela, baina bai badagoela adesbatzaren ukitua hor, eta desagertuko balitz oso nabaria izango litzateke kantuetan, ez? Ez da erreza gauzen oreka puntu hortan lekuak aurkitzea, baina hortan saiatu gara. Ahotsa zitzein dugu, esan dugu bigarrena gitarrak zirela, disko hau oso poperoa da, baina popero zentzu positibo batean, askotan popero esaten ematen dula zerbait gutxietxi egiten dela, ez da kasua, eta badaude gitarra batzu pixkat folkiagoa, beste batzuk poperoagoak, nik entzuten, nik buratorri zaiten momentu baten Sufjan Stevens, baita ere abestiren baten Bon Iverren gitarratxo pixka bat, elkarrezetaren baten bai entzun dizut Simon & Garfunkel aipatzen. Zer nolako doinuak bilatzen ere aritu zara? Egia esan, bilatu, ez dakit bilatzen nabilenean zerbaiten bilan noan. Osea, ari naiz egiten dut lana oso intuitiboki, batzutean nora heldu nahi dudan jakin barik. Argi dagoena da, aipatu dituzun izenak, aspaldi hontan asko entzun ditudanak direla, dela Sufjan Stevens, edo Bon Iver, William Fitzsimmons, edo inoiz ere aipatu izan dut beste talde batzuk, azken bola hontan hori entzun izan ditudanak. Adibidez, Simon eta Garfunkelen kasuan atzeragotik dator kontua, eta ez da azken bolada hontan entzun izan dudan musika bat, baina gero diskoa entzuterakoan bukatu eta gero konturatu nintzen nola baiteko inkonsientzia horretan nire background hortan oso barneratuta neukala, nire arrebek gaztetan entzuten zuten musika hori. Eta kasu askotan edo kantu batzuetan, inkluso zati konkretu batzuetan, entzuterakoan hau seguro etorri zaidala Simon eta Garfunkelen eraginetik. Ez da, normalean disko bat entzun eta bapatean etortzen zaizkigun erreferentziak beti izaten dira oso hurbilekoak, edo Sufjan Stevens izan daitekena, edo Bon Iver, baina badaude beste batzuk ere agian aurretik jasotakoak, ez horren nabarmenak behar bada, baina bai, Simonekin hori, gerora konturatu nahi zen kontu bat da. Besteak, esan dizun bezala, gaur egun entzuten duen musika ere badirelako, ez? Claro, esan ditugu hiru zirela, biz buruz itzein dugu, orain elektronika tokatzen da, eta, ja aipatu duzu, elkarrizketan zehar aipatu dugu, hor zutaz gain, hori, Jon Agirrezabalaga egon dela, baina beha ez da bakarrikan arduratu elektronikaz, beha izan da ere soinu teknikaria, nasketak egin ditu, zer modu izan da bien arteko elkarlan hau? Oso alde hortatik oso ona, esan nahi dut, lana aurre ikusita genuen bezala, aurre ikusita pandemia bat tartean, aurre ikusten ez zuena, baina behintzat lan egiteko modua aldez aurretik aurreko diskoan ere berarekin lan egin nuen, eta pentsatu nuen ere persona egokiena zela, ez errepikatu nahi nuelako aurriko diskoan lan egiteko modua, baizik eta hontan
beste modu batean lan egin nahi nuen eta Jonek dauzkan edo daukan doaietako bat eta hundienetako bat da inteligentzia musikala oso garatua duela, ez? Orduan behar nuen persona bat nik proposatutakoari zerbait hori hasteko zerbait gaineratuko ziona, ez? Haunditzeko edo beste dimentsio batera eramateko gauzak. Eta horretarako ekoizle bati botere haundia eman behar zaio. Askatasuna berak proposatutakoaren gainean eta Jon oso ondo manejatzen da lan balditza horietan. Ez da bakarrik iritziak ematen duen persona bat, baizik eta sortzen ere laguntzen duena, eta zureuk jarritako horren gainean beste gatz bat edo piperra ere ematen diona, eta hori ez dugu prozesua errepikatu. Aurreko diskoan nahiko kantuak nahiko landuak eraman dituen konponketa aldetik, teklatu asko zeuden, asko nik neuk eginak etxean, eta adibidez hontan nik kantuak biluzik pasatzen izkion, kenduta konponketa oso argiak nituen 3-4 edo, eta bestea joan izan da ideien turrakaketa bat. Berak hartu kantua, berak proposatu, nik eta hartu emonean ibili gara pandemia garai honetan, WeTransferren bitartez ideiak elkartrukatzen, eta prozesua oso naturala. Uste dut oso ondo ulertzen duela nire egiteko modua, eta hori oso esperientzi positiboa izan da. Diskoaren emaitza bai da desberdina, lan egiteko modua ere bai, baina esango zenuke, Rafa, saiontan Hiri Kristalezkoan askotan entzun izan dugu, edo desente entzun izan dugu, abiatu zela orduan bide bat orain amaitzen ari dena, alegia Hiri Kristalezkoak baduela rueda honek duen lan egiteko moduaren zerbait? Bai, behar bada, esan nahi dut, azken batean, hori ekoizle berberarekin lan egiteak, nahiz eta lan egiteko modua ezberdina izan, eta gero nik disko horrekin bai eman nuela biraje antzeko bat, aurreko musika hildotik Hiri Kristalezkora nik uste dut jauzi bat egon zala, eta Hiri Kristalezkotik ona ere badagoela, behar bada inertzia berberek bultzatuta, eta agian ez da horren txokantea edo Hiri Kristalezkoan emandako jauziarekin konparatuta, eta behar bada bai jarraipen natural bat izan daiteke. Hala ere, erronka guztiz estetikoa da, baina ez bakarrik estetikoa instrumentuen edo tratamentu akustikoa gaitik, baizik eta postu pertsonala edo ez dakit nola definitu. Azkenean, diskoa bakarrik egin dut, ez naiz agertzen banda batek lagunduta, eta kantuek egiterako orduan, eta kantu, hautsa eta gitarrakin defenditu daitezken kantuak basea izan da, ustota postu bat dagoela hortan, aurreko lanetan eman ez dudana edo egin ez dudana, ez? Eta nahi nuen ere hori orain arte ez egindako zerbait proposatzea. Eta, uste dut alde hortatik aurreko diskoaren inertziak bultzatuta ere, bideo honetara ekarri nahuela, ez? Eta orain hori zuzeneko eramateko ordua iritsi da. Diskoaren kredituei begira, agertzen dira abesbatza bat, agertzen da Jon Agirrezabalaga eta agertzen da Rafa Rueda. Eginako lan guzti hori eta ekoizpen prozesu guzti hori zuzenean defendatu behar. Ez dakit oso garbi duzuen nola, eta gaur ere zote dugun lehen esperimentuaren zerbait diziko. Hortan ari gara, pixkat zuzeneko araikitzen, formatua, formazioa, nola gauzatu. Orain hasi gara pixkat horrekin bueltaka, eta ari gara, gaurkoa frogatxo bat ere izan daiteke, gero ziurrenik hobetzen saiatuko garena beste batean, baina ez dago beste modurik, azkenean ibiltzen hastea da, eta zuzeneko entakadarik, urtarrilean hasiko gara kontzertu batekin, baina asmoa, printzipioz da, otsaila bukaera martxo inguru hortan, ja zuzeneko martxa handiago bat izatea, eta egun hortarako
imaginatzen dut gauzak borobilduagoak eukiko ditugula, baina orain ari gara hori umetxoak ibiltzen hasten diran bezala, batzuetan tupustekin eta jauzi egiten diana, baina posik eta gustora azken batean arriskoa ere maite dugu eta gustatzen zaigu. Jaime Nietorekin etorri zara gaur bigarren kafearen estudiora, elektronikak, teklatuak, baxuare ekarri du, eta gainera hirurak batera ere entzun ahal izango ditugu hainbat momentutan, taularatzerakoan formato handiagoa izango da, nondik garbi daukazu, oraindik zalantzak? Printzipioz hirukotean emango dugu lehen kontzertua, eta datorrenaren arabera baliteke, abesbatzarekin egingo ditugu emanaldi batzuk, hori bai, ez dago oraindik itxita datak eta guzti hori, emanaldi bereziak izango dira, agian 3-4 bat, eta gero formazioa, printzipioz hirukote edo laukote bitarteko zerbait izango da. Asko bikotean egingo ditugu ere gaur bezala, edo bakarka tokatuko zait inoiz, baina da zerbait malgua, azkenean ematen du hortarako eta probestuko dugu. Bueno, entzuteko gogoz ari gara, Jaime Nietorekin batera Rafa Ruedak gaurko prestatu duena, beraz zoaz gure sete akustikora bitartean, Rafa, eta entzungo dugu IS puntua izeneko, lehen kantori bigarren kafearen saio elkarrizketatu akustikotan. Bigarren kafean elkarrizketa akustikoak eta gaur gurekin esan da bezala Rafa Ruedaren IS puntua, nahi duzuenean, Rafa. Basoan bilduta baleude urkitasun artean, iardetzi nahiko nituzken kaldera guztiak. Gauaren epelean, emozioen kapamean, gorpuztasun aldakorra naiz, orkatzeri batetan, kristala utxiak agertzen dira. Eguna hiltzean, zendatu sentitu aldera, ematu bitartean, traputa uten du artean, agertzen dira kristala utxiak, zeru oskara bitan, narrazio biluzitan, kristal zatiak, mentas estaliak, nikla baten berba, usaintzuak bailira. Arambrisa libre,
Adam Brisan libre, Adam Brisan libre, Adam Brisan libre. Hortxe ba, yes. Puntua. Amaiera elektroniko eta guzti, eta badator Rafa Roda berriro gure elkarrizketa setera. Lehenengo kantu hori entzun da, eta esan dezakegu ia, bueno, primizia usaina duela entzuten ari garen zuzenekoaren defentsa honek, eta gauza ederra iruditzen. Ez dituzu jarri behar hor maiko txaloak. Hauek, guk egitea hobea da. Guk egitea hobea da. Nik oraindik zalantza dauzkat. Hiru pertsonen txaloak ere justu xamarrakoak geratzen dira, baina tira. Baina horrelako abestiak entzun da, txalo egiteko gogoa sartzen zaigu. Eta indarrak egiten dugu txalo. Bai, baina hiru txalo dira. Vale. Ez dakit. Baina, tira, igual inmarko dunuke behin kuadria bat juntatu eta egitazko txalo batzuk sampleatu, baina ez direnak, ez dakit, Ez baino, ez dakit zean zoki erraldoiko... arazoa berdina da. Guk hemen egon behar deula, txaloikin gabe. Bueno, itea dauko, baina horren gainetik, ez? Bueno, ikusiko dugu. Bueno, vale. Hau borroka dazkagonak. Rafa, zigilu berria, zart. Eta gainera hor tartean, bueno, lehen aipatu du Iñaki ibilbide musikal luzea. Eta ibilbide horretan topatu duzun Oier Arantzabal ere tartean. Bera, zure bideoaren edo entzun dugun kantu honen bideoaren egile ez dakit urteek, bideak, ibilbideak ematen du, ez, alternatiba berrietarako aukera, eta hau izan da bat, ez, zigilu berrira jotzeko aukera. Bai, bueno, bideak edo urteak ibiltzeak ematen dizu hori, hainbat jente interesgarri ezagutzeko aukera, eta tartean, hor zarte zigilu hortan bildu garenok ezagutu alizatea ere, hortxe Oier Arantzabalez aparte, Mikel Urdangarin bera dago, Arkaitzkano, Elizabeth McLean edo Alain Urrutia margolaria ere, ez? Aspalditik entozen ja elkarrekin lan egiten lagunak gara eta momentua ikusi genuen zerbait modu legalki egiteko zerbait, ez? Ja gure lanak kudeatu alizateko, gure lanen gainean botere osoa edo ez dakit nola definitu guk kudeatu alizatea gure produkzioak eta ez bakarrik hori, baizik eta sortzaile ezberdinen arteko elkarlanak ere bultzatzea zan asmoa, printzipioz. Bakoitza leku oso diferente batetik dator, aldez aurretik, esan bezala, lagunak eta elkarlanak egindakoak ginen, orduan alde hortatik ez da izan oso zaila, baina bai, 2020 hontan, geneukan pentsatuta, bazar moduan jaiotzea, eta urte berezia tokatu zaigu, baina aurrera egin beharko. Bideoklipa ikusten ari dira, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, esan behar nuen eta konturatu nahiz hau ezin dela, esan zart estetika duela, zart estetika zein den ez dakigu, baina egia da, ipatu dituzun izen horiek, badutela Oier Arantzabalekin erotura bat, margolaria filmari hor dago tartean, Alain Urrutia, badago zerbait bideokliponen estetikan, zarten elkartu zareten horiek ere, nolabait ordezkatzen zaituztena, esan daitik horrelakorik? Fijo, azken batean naiz eta bilatua ez izan, imaginatzen dut gauza horiek agertzen direla, ez? Oierrek egin du bideoklipa, Oierrek egin zuen margolaria, eta gero Alainek bai egin du Mikelen portada, Neria, margolarian ere Alaina agertzen zen, azken batean, hori pertsona berdinak egonda, pentsatzen dut, irudi aldetik eta usai horretan, nabarmendu egin beharko litzatekela, ez? Zalantzari gabe lotura horiek ederrak dira eta horrelaxe bizi ditugu. Segituan beste kantua entzuteko aukera izango dugu eta gainera kantu berezia, biderdian abestia entzungo dugu. Diskoa entzuterakoan gogo biziz ginen gainera, bapatean alako sorpresa izan zen, ez? Aiba, eta sorpresa horrekin nostalgia. Niri behintzat kantu horrek oso atzera armaten nagoelako, badira urte batzuk, okerrezpaniz 2002an atera zen diska hura. 17 urte egin genuen, denok atzera autostop egiten, ez? Beharra zenukan, kantu horri berrikusketa bat egiteko, atzera egiteko, zergatik gertatu da hori, Rafa?
diskoa prestatzen hasi nintzanean, hola, bueno, nahiko ahotsa eta gitarrakin eta kantuak sortzerakoan, lehen pausua izan zen kantu zaharraren bertsioak egitea, grabatzen hastea. Nik gustora egon arte edo hori sonoritatea lortu arte, oreka, gitarra eta hotsaren artean, eta nire egiteko modua bilatzen nolabait. Eta tartean hainbat kantu zaharren bertsioak grabatu nituen, oso modu soil hortan, eta biderdian kantu horrek superatu inditu hainbat fase, ez? Behin ja gustora sentitu nintzanean, hasi nintzan ja kantu berriak sortzen, baina hortxe kantuak jarraitzen zuen bide hortan, eta Jonek ere gogoa zeukan kantu horren gainean zerbait egiteko eta proposatu intzidan. Kantu zahar guztiak entzun da, agian kantu hau, kantu honek euki zezakela ere lekua diskontan, naiz eta proposamen berri edo orain arte landutako ez batekin atera orain diskoa, ez? Eta horrela hori izan zen arrazoirik nagusiena. Gero kantuak ere badu modu, simbolikoki ere, grabatu nuen lehen kantua da, lehen bakarkako diskoa, hortxe eman nuen pieletetik Rafa Rueda izateko jauzi hori hortxe eman nuen, eta kantu hori ere badago hontan non Rafa Ruedatik Ruedara jauzia egiten dudan. Eta horixe, horregaitik agertzen da diskontan. Bider dira egiten ditu Rafa Ruedak jauziak, eta Laizar jauzia gure set akustikora egin marko du berriro, bider dian berbisitatu, birsortu hori entzuteko aukera izango dugulako, aipatu dugun bezala Jaime Nietorekin batera. Bigarren kasean, badugu gure elkarrezeta akustikoetan, bigarren kantu entzuteko aukera. Biderdian, Rafa Rueda. Biderdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltoan gainetik, atsegina egiten zait, lurra sentitzearen sentsazio hori, autoak kalpotik doaz, begiratzen didat euren zuzentasunetik, harritu egiten dira, barregin eta eskua altzatzen dudanean, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izan ez gero, izan ez gero. Izan ez gero. Ezberdintasun handia, kafea eta esnearen artekoa, agian hori izango da. Kafesnea ingustokoa izatearen arrazoia, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi,
katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero. Autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero. Izanez gero. Izanez gero. Hor geratzen zarete gero ez jakin garbi noiz txalo egin. Egia da, hor uzten gaituztela elektronika isatxoiek abestian noiz bukatu zalantzan, baina moldatuko gara, ondo harrapatzeko bere puntua. Laizter sarraskia dator, ez? Erasoaren momentua. Eta uste dut sotamanoz edo boleaz, edo ez dakit nola moldatu beharko duen rueda zer izango zen, rueda lehenengoa, etzen rueda gehiagorik izango, ez da? Ez, nire inguruan ez behintzat. Oainik ez duen behar ez da palitorik. Esan dugu bezala Laizter sarraskia iritsiko da, baina, disko hartzen duenak ikusten du kredituetan izen dexente daudela letra egile bezala. Ez dakidan, ez zaizula gehiagi gustatzen letrak egitea, edo bidelagunekin beti bideak politago direlako? Ez, egia esan, nire burua printzipioz musikaritzat daukat batez ere, nahiz da, letra batzuk edo idatzi egin ditudan, baina pixkat lotxa ematen dit, askotan irakurtzen ditudan testuetan agertzen da ere nik kontatu nahi dudan hori, eta nik egingo nuke, baina askoz ere hobeto, ez? Orduan, saiatu naiz askotan idazten, baina ez diot, ez dakit, hartzen benetako, maila alde batetik, inguruan oso ondo idazten dudan jendea dudalako, eta gero beste alde batetik, irakurtzerakoan, eta topatzen dituzulako zure barruak ere kanporatzeko balio duten testu ederrak, ez? Kasu honetan, kenduta biderdian kantua, aspaldiko kantua dela beste guztiak, idazleen testuek gainean idatzitako kantuak dira, eta hor erabili izan dut behin baino gehiagotan, Joseba Sairrena Indiak kaleratu zuen, publikatu zuen poesia antologia bat, nire nola zan, izkiriaturik aurkitu ditudan poemak, edo zerbait, ez? Bereak izan zitezken edo nahi izango zuen izatea testu batzuk aurkitu dituela beste batzuen lumatik ateratakoak, eta berak itzuli egin zituen euskerara, eta nahi pixka bat ere antzeko zerbait gertatzen zait, irakurtzen hasi, eta ikusi hori barruko nire zera horiek ere dirazten dituzten testuak aurkitu, eta kasu honetan egia esan behar dut disko honek letra ederrak dituela, eta oso eskertua nago testu horietara heldu naizelako. Batzuetan lagunek utzitako liburuetatik, beste batzuetan nik aurkitutakoak,
normalean ez naiz ezerren bila joaten, dira bidean aurkitutako testuak eta oso eskertua. Entzule jakin dezaten, ez, da, Elena Olabe, Iñigo Astiz, Sarri Bera, Mariluz Esteban, Josu Goikotxea, Otro Lord, Inge Müller, Bai, zerrenda potentea da, eta testuak ere, alaxe, izen hoien tamaina berekoak ez. Uste Goiurik sarraskiaren aurrean jarri bartzaitula. Bai, baina ez diogu azaldu zer den sarraskia. Ez. Sarraskia izaten da, zuk azaldu jozu. Hartzen ditugu gure gonbidatuen letrak edo abestiak, hartzen ditugu abestietatik esaldi batzuk, eta galdera batzuk egiten ditugu esaldi hoien inguruan. Eta ez ditugu hausa zartzen esaldi horiek. Letra goiti bere irakurri. Noski. Eta batzutan, ez ditugu galderak egiten, batzutan esaldiak bota eta... Hori da. Baina esaldi isilune hori betetzeko tentazioa badu elkartzetatuak egin dezake. Galdera baldin badago, erantzun behar du. Aukera asko daude. Sarraskian hasiko gara. Ari ginen Sarrion Handia gora eta Sarrion Handia bera, lehenengo abestia, Joku Zairen olatua, nork ez daki badatorrela eta ies egin behar dela. Albora begira gabiltza, ala bizigara aspaldian, olatupean bezala, Joku Zairen olatuaren zain. Joseba Sarrion Handiaren hitzak erabilituzu disko honetan, eta, begiratzen hasi naiz, eta ikusi Sarrion Handiaren 155 poematik gora musikatu dituztela, hainbat belaunaldi ezberdinetako hainbat musikarik. Hasi izan Ruper Ordorika, eta gero, 155etik gora. Orduan, ni jakin nahi dut, nola dan prozesu hori, zergatik Sarrion Handiaren hitzak, zergatik hitz horiek aukeratzerako prozesu horretan ikusten duzu, igual testua gustatzen zaizu eta iruditzen zaizu, honek musikatu daiteke. Oso prozesu intuitiboa da. Osea, kantu hontan, konkretuki hau da, kantu bigarren aldiz grabatua dagoia, aurreko baten elkarrek ateatako bilduma batean grabatu nuen, ez dakitik ez, edo ondala 2 urte, Sarriren testuekin egindako kantuetan, eta hemen bertsio berri bat egitea pentsatu nuen, eta hortan, eman zizkiguten Sarriren testu publikatu gabeko batzuk, eta 20-50 poema bat edo iritsi zitzaizkidan eta irakurtzen, honek deitu zidan pizkat, eta prozesua hori, esan bezala oso intuitiboa da. Azten zara irakurtzen eta zerbaitengatik testuak barrena aukitzen dezu edo ikusten diozu beste txispa berezi bat. Eta hau irakurri nuenean gaina poema super luzea da. Ez da letra osoa ez nuen musikatu igual erdia edo gitxi gora bera dago hartuta. Eta, zeukan ere, ez dakit, igual orain pandemiaren kontuarekin badu gaurkotasuna handiagoa, baina gero Joku Zairen kuadro hori ezagutzen duen aldez aurretik, eta hori musika entzun nion letrari irakurtzerakoan. Bigarren abestiarekin. Guazen. Neguko langilea. Martxoa da jada, neguko langileok ezin sinetxita gaude. Hau Josu Goikotxearen Ze luzea negu hau poema liburutik aterata dago. Pandemia garairako martxoa hilabete zin hobea, ze martxoa izan zen, denaren hasiera edo denaren akabera. Edo izango te da denaren akabera martxoa. Martxoan dena gertatu zen. Martxoa da jada, hori pasatzen zaigu orain, ze Ia 2008 bateko martxoa da, baina oraindik batzuk sentitzen dugu 2008eko martxoan gaudela. Luzea izango da, negu hau? Luzea izango dela aurre ikusten duzu? Luzea jada, bada. Izan nahi dut, pairatzen ari denarentzat, segunduak mendeak dira, ez? Bada, eta ez dakit oraindik nik uste dut jasan din beharko dugula guztionek ekarri duena musukoatik hasik da, eta gero horrek ekarri ditzaken edo pandemiak ekarri dituen beste guztioi horrek, ez?
urteak pasatuko dira, nik uste dut gizarte moduan ere, nahiko jota gaudela ez bakarrik alde ekonomikotik, baizik eta portaerak eta jokatzeko moduak, eta uste dut zaila egingo zaigula honi buelta ematea, edo behintzat ginenak edo ginenaren antzeko zerbaitera barriro bueltatzea. Orduan alde horretatik ez dakit argi dago beste gizarte mota bat izango garela eta datorrenarekin kudeatu beharko dugula etorkizuna, ez? Alde hortatik adibidez Josuren testu hori profetikoa da guztiz, 2017an okerrez banago dago idatzita eta kantua bukatu nuen konfinatu, baino astebete lehenago edo 2 aste lehenago. Eta gainera nola aipatzen duen martxoan eta langileak eta gelditzen diela eta bestea, esan no iba la leche. Osea, seinale bat zan, berak beste bide batetik enfogatu zuen poema imaginatzen dut, ez pentsatzen alako, baina bai. Edo agian bai eta bazekien guk ez genekien zerbait. Konfinamendu eta movida guzti honekin egia esan laguna dut aspalditik, baina ez dut elkarrekin egoteko paradarik izan azken urtean. Eta ez dugu hitz egin nolan lasai honen inguruan, baina bai, testu ederra da gainera eta ere eskerrak berari ere. Badakizu ze pasako zaiten hemendik aurrera? Batzutan pasatzen zait liburuak irakurtzerakoan pentsatzetela, bida liburu ondatik pelikula on bat indaiteke edo ziur norbaitek telesail bat egiten duela liburu ondatik. Oain pasako zait, poema hau Rafa Ruedaren abesti bat izan daiteke. Bidali, iragurtzen dezu. Aizu, baino, Rafa Ruedari ez pasa, ez zuko nabalin bada utzi hemen inguruan lehenago, eta gero behar balin bada, igual pasako digo Rafa Ruedari. Badozkala referente gehiagin inguruan. Maitzeko. Sarraskia maitzeko. Zure letrekin amaitu behar genuen. Ezinbesteko zen. Eta, bigarren kafea saioan gaudenez, nik esaldia aukeratu dut. Ezberdintasun handia kafea eta esnearen artekoa. Agian hori izango da kafesnea ingozoa izatearen arrazoia. Berdin pentsatzen jarraitzen duzu? Bai, metaforikoki azkenean da norberaren poliedrikotasunaren definizio bat, ez izan daiteke, ez? Batzuetan beltzak gara, beste batzuetan txuriak, eta horregaitik gara garen modukoak, ez? Eta pentsatzen dut, horrekin ere, nire kasuan gainera, inkluso musikaren esparruan eman den gauza bat da, osea, inoiz ibili nintzan ere hilda jainkoa kantatzen edo bestelako askoz ere doinu leunagoak eta horrek ere edo horren esparru ezberdinetan ibiltzeko gaitasunak ere handitu egiten duela musikarian, nire ustez. Batzuetan egiterakoan ausartagoak edo entzuterakoan ausartagoak gara egiterakoan baino, eta danoi esaten galdetzen digutenean ze musika mota gustatzen zaizu, oso errez erantzuten dugu, nik denetarik entzuten dut. Baina ikusten dugunean persona bat genero ezberdinetan ibili dana edo oso muturrekoak diren bi aldetan deskolokatu egiten gara, ez? Orduan, nire kasuan hori bizi izan dut eta bada modu bat ere, nire alde ezberdinak ere erakusteko, garatzeko eta osotasunean hobeto sentitzeko modu bat. Gainditu duzu, sarraskia. Eskerrik asko. Hemen saritxoa prestatu harko dugu sarraskia gainditzatik. Baina eske denek gainditzen dute. Igual gehiago estutu behar ditugu. Beno, arratxateko seiak hurbiltzen ari zaizkigu, gainera, gero zozketatu behar ditugu atortxurrokerako gure 5 sarrera horiek, eta beraz, agurtu egin marko dugu Rafa Rueda, zerua bakarrik da kantuarekin esango diguzu agur, mila esker Rafa gurera hurbiltzeagatik, mila esker zuren kantu horiek moz eta formatu berri ontara egokitzeko esfortzu hori egiteagatik, eta entzungo dugu etorkizunean, nondik nora, ze kontzertu, ze formatu, eta entzun bakarrik ez, zuzenen ikusteko aukera badaukagun. Eskerrik asko zuei, gonbiteagatik, oso gustora egon gara, eta horrengo arte. Laizter arte, Rafa Ruedaren zerua bakarrik da entzungo dugu, gure elkarrizketa akustikoetan.
Rafa Rueda, bigarren kafean zerua bakarrik da entzuteko prest gara, hementxe bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan. Zerua bakarrik da, berdina benetan, ostuta egiten dut, odeien zenbaketa. Asunak usten ditut, etxera bueltan, hilobi arrotz baten, gainean barreka. Zerua bakarrik da, berdina benetan, ostuta egiten dut, odeien zenbaketa. Asunak usten ditut, etxera bueltan, hilobi arrotz baten, gainean barreka. Zerua bakarrik da, berdina benetan, ostuta egiten dut, odeien zenbaketa. Asunak usten ditut, etxera bueltan, hilobi arrotz baten, gainean barreka.